¡Qué hostia, Dau! Zerburitxoak? Zerburitxoak? Pikatxoak izango dira, eh? A ber, Idurrek erakutsi digu klasean orburitxoak direla. Eta laborekoak dira gainera, eh? Nik zebia dakat? Zebia. Nagatu ez dugu gainditu, eh? Zasi jakintxu. Hola, itzein da, inot ez dizu duratuko. Gainera, zertarako. Tabernara joan eta benua ez ulertzeko? Kuruskari, oztopiezko pastela, zizkamizka, txitsirio... Atxagak ere ez duk egin dituko. Ta orain ze hiru. No jodas. Ze hiru. Abeko horiek, diru ateratzeko, edo zer asmatuko lukete. Ba, lehen guzuak badauka. Buruak ez tanda egingo dit. Gerundio faltxua, gilegizko erlatiboa, atzera karga, kalko ukerrak... Zuk buruan duzun anabasarekin klase partikularretara. Bai. Zurekin badira... Zurekin, ez da hurrik eman ere. Hori diozu, moñoña. Idurre. Ze aukera daukagu, ze hiru ateratzeko? Ba, nire ustez, momentuz, hutsaren hurrengoa. Orduan nik argi daukat, Ibapetik aterako dut. Ta orain jarrai dezagun festan. Oroitzen enegon nintzen, zebirako prestatzen. Azterketa gainditu da. Jan ez, jan.